Eta horrek ezagutzen dute. Eta horrek badakite. Orduan, adibidez, luzera. Ba, hartu ditzakegu neurri desberdinetako sokak. Egin dezakeguna da, bi desberdin erabili. Bueno, bi bol. Bi orru. Batek masa handiagoa, beste masa handiagoa. Sokak, ba, hiru soka. Laburra, luzeagoa eta oso luzea. Eta mugikorrekin kalkulatu denbora. Mugikor guztietan seguru zuek daukazutela kronometro, ba, kalkulatu, ba, denbora. Lehen esan dizudan bezala, garrantzitsua errepikatu, txar, egin bost aldiz, hamar aldiz. Balio ez duten datuak baztertu, hartu antzeko diren datuak. Praktika honetan, hau egiten dezutenean konturatuko zarete, oszilazio bat oso laburra da. Horren, agian egin behar dute, hamar oszilazio eta gero periodoa, osea, zati ama, denbora zati periodoa lortzeko. Horren, hamar aldiz, netu denbora, klak. Klak, eta zati hamar. Edo zati bost. Ze, normalean, gertatzen da askotan, oszilazioen kasuan oso oso laburra dira, eta horren, ba, kostatu egiten da. Eta horren, Galileok egin zuen ikerketa eta Galileo konturatu zen. Ai, hemen falta da, hori, erroa. Galileo konturatu zen aldagai bakar batek zuela eragina. Hemen formula honetan daukagu, bi bider iru koma malau, bider erro, luzera zati behatzi koma sortzi. G da grabedadearen azelerazioa behatzi koma sortzi. Orduan, deno pentsatzen dugu, guk, atzera bueltatuko nesa horrekora, guk egiten dugunean oszilazioa, guk egiten dugunean oszilazioa, gure pentsamenduak esaten digu, ba, seguru asko, bola, masa handiago alin badauka, seguru asko azkarrago mugituko da. Ba ez, ez da hori gertatzen. Edo pentsatzen dugu askotan, agian angelua handiarekin oszilatuko dugu, eta mantsoago edo azkarrago joango da. Ba ez, oszilazio izan txikiagoa edo handiagoa, berdin, berdina da periodoa. Eta eragiten duen, aldagai aske bakarrak da, luzera. Eta hori da zuek ikerketarekin konprobatu behar dezutena. Eta Galileo horretaz konturatu zen. Eta gaina oso kuriosoa da. Zeren Galileo hori Pisan, Galileo hori Pisan planteatu zioten ondorengo arazoa. Eta kurioso izan zen, Galileo hori garai hartan ze arazo planteatu zioten. Galileo hori planteatu zioten arazo izan zen, begitu, gauean gaude Pisan, ez dugu ikusten Pisako dorrea noraino iristen den, ez dugu ikusten nola kalkulatu dezakegu Pisako dorrearen eta Galileoren erantzuna izan zen, ba, erantzun kurioso, esan zuen Galileok, beitu, metroa ez daukagu, egin behar duguna da, soka bat bota, goitik bera, eta soka oszilatu arazi. Horan Galileok esan ziren, beitu, oszilatzen badugu soka, kalkulatu dezakegu zein den soka luzera. Eta denak txundituta utzi zituen Galileok. Eta hori da, nolabait, trukua, hemen daukazte jarrita, masak ez duela eraginik periodoa, teren letrarekin periodoa irudikatzen dugu, angeluak ere ez du eraginik, eta bakar-bakarrikan eragina izango du luzerak. Aurreko formula honetan erro bat agertzen da, beti lana errexego egiten da erroa kenduta. Erroa beti problema suposatzen du. Toran, karratu egiten badugu eta T karratu jartzen badugu. Lau, pi karratu, pi bider pi karratu, L zati G, askoz, eramangarriagoa da kalkulok egitea. Eta horren, hau da,
egingo duguna. Hemen daukazute karratua eginda. Periodo eta luzera neurtu behar ditugu. Grafikoak osatu eta ikusi ze erlazio dagoen. Eta, bueno, erlazioa hau dela ikusi behar dugu. Eta hori da egin behar duguna. Orduan, esperimentua diseinatzerakoan, errore gutxitzeko, denbora ondo neurtu, eta luzera ondo neurtu, saiatu neurketak ondo egiten. Datuak jaso, errepikatu, datu txarrak baztertu. Karratua eginda erabili Galileok sortuz, diseinatu zuen erlazioa. Egin grafika bat, te karratu, L-ren aurrean. Zuzena doitu, punto batzuk lortuko ditugu, ajustar linea de tendencia excelente eta kalkuloak egin. Eta gainera G, grabedadearen azelerazioa kalkulatu dezakegu. Eta hau da, egingo duguna, baina egingo dugu datorren astean. Datorren asterako, arranpalaren praktika daukazute egiteko. Eta hau izango da, datorren astean kontatuko dizuet, dizuedana. Datorren astean kontatuko dizuet, ba nik egindakoa, eta bueno, zuek ere emaitzak aurkeztu beharko dituzute, baina hilabete bukararako, urriaren hogeita bosterako ustez hor jarrita daukadala, eta antzeko zerbait egin behar uste. Hau datorren astean komentatuko dizuet. Gaurko denbora agortu zaigu, eta egin behar dezutena da ariketatxo hori. Orduan, printzipioz, hemen utziko dugu gaurko saioa. Ba, eskerrik asko, klase datortzea gatikan. Datorren asterako gelditzen da hori, arranpalarena, bukatu. Eta baita ere jarri dizuet kuestionario bat ikerketari buruz, galdetegi moduan, hori ere egin ezazue. Uste tegelan daukazutela kuestionario bat, eta gero gogoratu, Maitek, mariateresa.gomezek bidaliko dizuek mezutxo bat, esanez, klasea daukagula, eta klaserako ordenagailu eraman behar dezutela, ba, jabeak GA saioetan ja datorren astean hasiko delako, atzo sinatu zuen kontratua eta ja datorren astean hori berak abisatuko dizue. Bestela, bueno, nik jakinarazten dizuet, nik dakidan guztia hori da, eta ja GA saioetarako ba, irakasle izango dezutela. Eta nik pasako dizkiot, ba, egin dituzten lanen emaitza guztiak. Bueno, ba, eskerrik asko eta astelehen arte. Ondo pasa asteburua. Agur. Kuestionarioa egela nola deitzen dan? A ber, kuestionario egela nola deitzen dan? Hemen dikandakate egela irekita. A ber, ja egin nuen eta ahaztu egin zait. Bai.
Seguru asko luzatuko dute epea. 15erako dago jarrita, baina bueno, pixka bat atzeratu egin gea eta seguru asko luzatuko dut. Eta hilabete bukaerako bestea. Eta hilabete bukaerarako malguki eta pendula. Bi daude. Bata da ikerketa malguki eta pendula hori 15erako hor galderak daude, ABCD. Eta bestea da desarrollatu behar den ikerketa. Ikerketa guetatik bi egin. Eta hor segurazko jarriko ditut bakarkan bi. Daude jarrita 7-8, baina hor egingo eta aldaketa txobat eta jarriko ditut bi. Eta zuek bi horiek egin eta listo. Gehiegi komplikatu gabe bi egin eta listo. Bale, orduan 15erako izango da galdetegi bat eta bukerarako bestea. Osea, hilabete honetan bi izango dira. Bale? Bueno, eskerrik asko eta astelehen arte.